Kaixo, ni Elenen aldekoa naiz, Oñatiarra, 17 urteakot eta Eibarko atezaina naiz. Atezaina? Nik ontxe bertan jakin jot, ez zara zure lehenengo aukeria izan, ez? Bueno, aldo esan txikitan jokalari mure biltzen itzela hemen herriko taldean eta gero ja pasan itzela atezain izatera, baina bai, lehen jokalari postua nukan. Eta aldaketa hori, nondik nora etorri zen? Bueno, hor txikitan lagunak eta gaitzen hemen futbolian jolasten eta asko fijatzen itzen atezainak zela entrenaiten eguen eta bastante, hori, fokua bastante horretan jarten eta esan, egun baten probaitea fango nahi, zabe guztai etxaten eta gero erabaki sartuko eta hortik aurrera ja atezain. Hasi hemen enzinean, asko gainen gauz, Aloñako futbol taldean. Bueno, ez dakit, heldu zinean, Amerikako futbolian hemen jokatzera? Ez ginen nahi hau, ja kaetetan jareen futbol sortzixian eta ere ja hortik fanintzen Eibarreko bide horretan. Bigarren nazionalian dautaldia egun, zu hor jokatzen, igaz igozitzen kriston denboraldi xain ja, eta aurte hemen nik uste dut, bueno, ja honezkero ez, ze ja lehenengo itzuli xabe bukatzea errengo zai, baina sorpresa galanta taldia, bikaino ja lehene. Bai, guretako jokalari izan dako eta bai estafan dako kriston temporadia gabitziken, ezaguzu modura aurreko urtean igo ginen beste liga barri honetara, eta gure hasiratako helburu bat zen, bai mantenikia eta disfrutakia kategorisa berri honetik, eta hangoiko postutan, laugarren postuan gure taldea ikustia, guretako da oso posgarria. Egisa da, igazko bloke bera mantentziak eta urtietan blokea mantentzen baldin mozu hori importantia da, ez? Rodajerako eta eskarmenturako. Atzenean binkul horrek eta baita danak hor segitea hau eta benetan guztua sentitzen zaren leku horretan baldin mazauz, atzenean baita ekipoa be aska hondiketan da eta zentzu horretatik oso ondo. Igarren duzu aldaketia, hirugarren refetik bigarrenra? Bai, bastante, Aurreko urtean zen bai, gu nola lider mura ginen aurreko temporada horretan, oin nola garen ekipo berri bat, dana, urten azten didunta dana, ginen nobatuenak esateako, eta zentzu horretatik bastante salto dau. Kategoiz aldetik eta bai beste ekipoak be bastante handixo badiak, viajiak, gauza asko aldaketan dianak. Eta jokatzeko modua, ez dakit, ekipua jokalarixak gorpuztixauak dira, beste modu batera jokatzen da, askarrau, politixau. Ritmo aldetik tabe, bastante handixo bat hori, eta ni nola beti izan izin txikinena edo zentzu horretan ekipoanetik edo kategoizatik normalian gaztienetaiko bat, beti ikustu aldameneko anak oso handi, baina bai, bestela saltua badu bastante. Atezain moduan, zuregana geixau heltzen dira, jokalarixak, askarrauak, tentua ondixo kibiako dozutu da barik? Bai, zentzu horretan apurrat, bai da, lehen igual zan, nola gu geixau dominaiten geben, porteixa aldera baten nire aldera etzian hainbeste aiaiken, nik igual eneukan hainbeste potentzia edo hainbeste injar zentzu horretan, eta aurten ja bai da, bi aldetatik, bi jokutatik bastante gogorraua, eta... Akorretxe zara, nolako Elene zinean hemen askoa gainen eta nolakoa zara oin esan dozazu 4 urte Eibarren ikas prozesu polita da, ez? Nik uste dut bakarrik hitzonak futbolari buruz edo bai, hemen txikitatik hasi nintzenetik eta oin Eibarreko oinagoen momentu artea izan da prozesu bat fanaizela denbora dana ikasten eta gauza handixak aplikaiten eta nik uste dut bastante salto ukiotela zentzu horretan bebai. Eta nik esan horrek gainera, zuen adineko oin zabitzainak ze Eibarren zurekin batera badauz beste jokalari batzuk, beste neska batzuk. Eukidozu ez, aurretik, ez da referente izan, baina beste batzuk ibilizianak, hau da, emakumezkoen futbolak saltu emun dau, eta zuen zabitzaia aprobetxetzen momentu honori. Bai, apurro baita, gaina justo oinatiar batzu be inoen salto bai Eibarrea, Realera eta hola, eta horrek ikustu duzu apurro baita referentze mura eta ikuste duzu horrei be salto handi bat inagoela eta bueno, esatuzu zu esatik ez igual, eta zentzu horretan bai. Nolakoa da atezain moduan Elene aldekoa? Nik izango neke apurrat, usta esat ekipu apurrat atzetik aldute mura eruatia, lagunketia ekipuari eta jakitia nire apoioa edo nik atezain mura nire dana emungotela baloi hori barrura esartzeko edo taldiari zela baite lagunketako eta nik uste dut nire esku hauen dana jartotela zelaixan, entrenamentutan eta ekipuari aldoten amuten. Bestela erosu hau,
beko baloietan, goiko baloietan, Ba, ni- bat-batekuan kontra. Nik txikitsua naizen ez igual, goitik apur bat, baina, bueno, zehaketan naiz apur bat, honena nik uste dut bastante lehen jokala izan nintzen, eta hola, hankakin bastante ondo manejaiki hotela baloia, eta ero baita bat-bateko da, eta hola be nahiko ondo. Porterixia emuten dauena bezaina ondisa da? Netako bai. Netako bastante ondisa egizat egizat da, hori niz haututen alturaz, behin naiz oso altia, baina bastante ondisa egizat. Zerak naiz aldoten moura edo nire baliabidea moura aldoten eran aprobetxaien aldotena, baina hoxe. Atezain postua dudabari da responsabilidade hondiko postua. Nik uste dela posto bat norberan gaitasunak erakusteko oso polita, baina eraberian, responsabilidade hondiko da heinean, ez dakit, oso markautako posto bada, gola jasotzen baldin badituzue. Norbera hor dauenean atezain postu hortan, zuki uste duzu, pentsatzen duzu? Bai, ne ustez, bai, azkenean da jokaldi bateko atzenengo pertsonia zara, gola markaiten duzun, hori, azkenengo atezaina dezu zara pertsonia, orduan, azkenengo intento hori edo baloia salbau edo baloia barrua sartu, apurra zure eskutan gehaketan da ekipo dana eta beste danak dauz apurra zure gainean, eta bastante responsabilidadea ondisa zentzu horretan. Eta askotan igual bai guk atezain moura fijaiten gara, gola igual gure kulpia izan dela, baina berez guk azkenengo gol horretan zeiaketan gara aldu nahiken, baina askotan igual ezin izaten da. Kenten dutzu loak, golen batek edo partiduren batek edo... Askotan nigeaketan naiz oso askotan gaketan naiz gaizki joten gauzaikin, naiz eta partidu dana oso ondo jolastu, gauza gaizki urtete esatenian, gauza txar horrekin gehaketan naiz eta horretan behuztot aldatu inbiotela, porque dano pitegu bai gauza gaizki eta responsabilidade hori nire buruakiko sinota hartu askotan. Baina hortan lanketa bat behar da, ez? Bai, azkenean oso importantia da, porque gauza asko lanketa horren bidez bere iztuzeke, gauzak batera hartu edo bestera. Emakumezkoen futbolak eukidauen bilakereiaz berbaiten gabiz, eta hori ikusten da, bestiak beste, aurten aurkezpen hain ebenian aloina mendik, neskatia pila badabitz futbolian. Azkenian hori hona da, ez? Estruktura aldetik eta, gero zuen pausuak eta hortik gora, Reala dau, Atletika dau, Osasuna dau. Iufan nintzen ikustera horre aloinako presentazio nioenean plazan, ikusinen plaza erdisa zala futboleko sekzio eta erdikoak erdisak ziala neskak. Eta gu, bai, gu folean gehitzen ginen, justo gure adian, lau bat, eta beste daetan neska bat, bi neska, eta dana jolaztu ginen hasiera baten mutiakin edo futbol eskola horretan mutiakin ibiltzen ginen, eta hori bai neskatan dau, txiki-txikitzatik ja, neskan ekipo bat, eta zentzu horretan bastante asko hasi da. Hemen, elkartzatu du geben, Helene Guridigaz kopako finalan atarixan, eta beha goguen eukan, azitzanean aloina mendin, zian Bea, Malen, Osa eta Ider, egaina irurok, eta jokatzen egin mutilakin. Zelako aldaketia. Bai, hori gube mutilakin ibiltzen ginen, eta gaina eurabe hori dadian hiru ziala, gube lau gola ginen, eta oin ikustezu ekipo bat, ja kategoia sortuta ja neskandako, segu beti biltzen ginen, gaztio bak hartuku edo handixoa bajauku apur bat ekipua sortzeko, fitxak gu gaztietak igote ginen gora, ezin gebelain fitxak, horra apur bat trampila horretan ibiltzen ginen, eta oin ikustia ja bai benetan ja ekipo bat osorik edo ekipuak ja sortuta dauzela, jode, bastante salto handixoa da. Egisa da eraberian, emakumezkoen futbolak, kalidade salto handixoa inauen eginean, ez dela samurra, ez, gero profesional maila hortara heltzia, ez? Zu badakotzu begiz jota, egisa da, emezazpi urte dakotzula, ikasketak basabitzela egiten orduan, eta dana bateratze, eta azkenean, zori txarrez, neokan emakumezko futbolarixak, futbola bai, baina beste zeu zer egin jozue. Bai, askotan, aipatu izan da hori emakumezkoan futbola gora bilela egiten, baina handiokan pausua behi gora ingo gu baita. Eta nik beti izan dut guztauko txatela alik eta profesionalidade maila horretara egiten edo alik eta gorena egiten, baina nik uste baita importantia dela bizitzia atzenean bestera eta ikustia, eta baita futbolaz aparte gauza asko dauz, eta guztauko txaten dana konpagina egitea eta ja ikusiko neben ja. Eta bestela, egun baten zure burua entrenatzaile moduan ikusten duzu? Enen ikusiko, ez.
Txau, ez da egin asko ezi, Atezainena bez? Bueno, igual ja bai, hori atezainana, igual... Espezifikoa. Espezifikoa bai, hori atezaina mundu horretan, bale, baina bestela entrenatzaile modura talde oso bat erugaten ez dut uste. Ez da samurra, Atezainan igual, kristo responsabilidadeak oso nik uste taldia honenetan oso ondo eta taldia guztua honean ondo, baina baita goten dira goera asko, igual taldia ez dauela oso ondo edo ez dauela asko funtzionaien eta entrenatzaile modura responsabilidadea onditxe da. Eta normalian lehenengo kaltetua entrenatzaile izaten da. Horia, bai. Igual, normalian justu ez esaten, baina... Bai, lehenengo kulpia edo beti entrenatzaileari dago. Badator, aurtengo denboraldiko bigarren zatixa, ja urtarrietik eta noiz hartako zuen, maiatzer arte edo lan. Bai. Helburua zer da? Hor goixean, ja behin horra gora saltoin ja, helene ja hortik ez gara bajauko. Ez, espero ez, ja behin horra gora jauta, ja karamelua gu horretako, aldundan aiken igoteko, baina saia da berez, baina aurten igota, baina saiatuko gara mitzatu hor manteniken, eta denpora hau akagoten, bigarren buelta ondo azten eta bai akagoten, alik eta onduen eta oingo maura. Eta gutxienez mantentzeko sufrimenduarik. Hori da, bai. Helene, eskerrik asko, sorte hon. Bai, zueri. Eta zure helburua betetzen doia zen einean, gu adi-adiongo gara, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zueri be.